Poemak ederra dira eta esplikazio handirik behar bada ez dute topatzen, ez dute behar, ezta? Baina nik pixkat Karmeleren liburuan azpimarratuko nuke konpainia noble honetan bezalaxe idazten dugunean, askotan bakarrik idazten dugunean, nori zer esan topatzen ibiltzen garela. Azken finean, beste bati esaten etzaiona, askotan gure buruari ere ez diogulako aitortzen. Orduan, badakit, poesia modernoak eta poeta modernoak eta asko eta asko ezagutzen ditugu, fularrakin eta jeluzek eta hola moderno eta extravagante eta hola ez. Eta orduan, dana badukagu irudi bat, poeta eta erdieroa eta ilargian biziran jendearena. Nola baita esateko, poeta ni da, ni. Nini handi bat, beti ni eta handitzen denen ni eta beti nini bat ez. Baina, Karmelen poesian, zerbaitek deitzen bali madu da, bere poesia asko ika idatzita daudela, itanoan idatzita daudela, beste bati zuzenduak edo zuka, ez da? Eta nola baita esateko, beste bati zer esan idatzen dugunean, bilatzen dugula baita ere, norbere buruarekin hitz egiteko patxara. Aldortatik esan duke, Karmelek ahozko literatura eta ahozko tradizioa eta tradizio zahar bati heldu diola, badakizuet kantu askotan, dramatizatu egiten dela, elkarrizketa daudela, eta orduan, nik esan duke, poema hauetan, tradizio zahar bati ekitzen zaiola, zeina bat rekuperatzen dela. Bueltaka, poesia izan daiteke laburpena, izan daiteke gelditzea, baina nik esan duke, poesia badala gogoratzea ere, eta poesia badala gogoan hartzea gauzak, eta gogoan ematea. Eta gero, irakurriko dien poemak, Karmelek aukeratzerakoan, aukeratu ditu, nik uste, entzunez, errexen, ulertu daitezkeen poemak. Baina orokorrean esango nuke, badirela poema batzuk aurreneko irakurraldian errex jasotzen direnak, eta beste batzuk irakurketa geldiago bat behar dutena. Behar bada, liburu honetan dago ezagutzen ez dugun Karmele, edo ezagutzen ez dugun persona. Eta askotan, ematen do, hor agertzen dira ni guztiak Karmele direla, baina seguru asko hor agertzen diren ni guztiak norberak ez da. Bere liburuen orduan esango nuke, badiela bi poema egiteko modu oso ezberdinak. Batzuetan, espazioak, tokiak, esaldi labur-laburrak, hitzak, espazioa sortu nahi dute. Nik esango nuke, bere poeman esaten duten bezala, aurrean, esku aurrean nola gordetzen da askotan hasi bat edo gauza bat gordet nahi duguna eta galtzen ez dena, holako poesia dela, hitz gutxitan hartzen dena. Edo esango nuke igual dela umetoki bat, ez? Hemen gizonezko batzu bat zarete, baina emakume asko ere bai, eta badala umetoki bat, eta umetokiak badauka tokia umentzako eta badauka ura eta umea mugitzeko tokia ere. Sortzen dana, berez bizi baita. Poema hauetan, poema hauek idaztean eta berri idaztean, nik uste dut, eragin handia izan dela, joan den urtean itzuli duen idazle batena, ezta? Marina Tsvetailevaren, poeta errusiar baten, eraginak formatan eta. Eta hitz gutxi horiek, espazio horiek, tarte horiek, gonbidatzen dute irakurlea geratzea, han geratzea, gogoan hartzea, esaten diren gauzak. Eta gero badia beste poema batzuk, honek mugatuko den bezea, badia beste poema batzuk direnak irakurri eta kantu baten antza daukatena, narrazio baten antza daukatena, eta nolabait poema horiek kontatu egiten dute biziak, kontatu, esan egiten dute, ez dute esplikatzen. Bueltan nik esango nuke, poesia izan daiteke laburpena, izan daiteke geratzea, izan daiteke gauza asko, baina bat esango nuke poesia ez dela filosofia eta ez dela ideologia. Dala bizipen bat beste bati ematea. Dala bizipen batzuk esangarri egitea eta esan beharreko bihurtzea. Eta, aldortatik, liburua izten zuten hitzetara jodet,
eta uste dut, orain joko nukela poesia liburua irikitzen duten hitzetara, eta da bat horri. Lehen esan dugun bezala, konpainia noble baten bila aritzen gara idazten dugun bakoitzean, pentsatzen dut horren etorri zatenak, asko etorri zatela Karmel ezagutzen duzuelako, beste batzuk, liburua ikusten duzuelako, eta bat horri liburua beretzako sentitzeztuenak, ez dio liburuari batasunik bilauko. Orduan azkenean, idaztea eta irakurtzea gonbidatzea, eta irakurtzea da lagun batzuen bila ibiltzea. Eta nik esandako guztiak, baina asko zartiago dauden ez bere poematan, baina isilduko naiz eta Karmenek irakurko ditu. Uste dut, ez? Irakurko ditu poema bat. Nik honek gauza lanak benekixen,